Frontoia esalda eguneroko bizitzan konparatiba, gazte garaiko ilusioa eta lanaren segida. Gaur omenduak izan zarete, gaur denak zuei begira. Bi paretarik onenak ere, tanto bat kontatzen dira. Ta hogeita bira iritziarren, ez da amaitzen partida. Ta hogeita bira iritziarren, ez da amaitzen partida. Gutzako egun hau garrantzitsua da, egia da, urte asko pasaitugula frontoian, anaiak bainik jarraitzen du, baina gu bakarrik ez gara. Hainbat jendek pasatzeitu gu baina edo gehiago. Orduan gure omenaldi hau guretzako baita beraientzako da. Hain momentu honetan gogoratzen nahi naiz, Orioko pilota elkarteko jendea. Bai lehen aritutakoa eta hain ari dena. Herri honetan badakigu hainbat kirol pelota baino garrantzi gehiago daukatela, baina sinistu zazute badaudela pelotari osonak baita gaur egun Orion. Azkenengo Gipuzkoako txapelketa lehengo iganden ekarri zuen oriotar seme batek. Hoi jende gutxi jakingo zen duten, baina pelota jarraitzen duguna badakigu. Eta igutzako osgarria da. Lehen lortutako badira, baina lortuko dira hemendik aurrea baita ere. Eta besterik gabe, benetan, festak ondo igaro ditzagula denok, zoriontsu, postasunez eta laitasunez. Eta besterik gabe, gora San Nikolas da upa Orio.